Atzo Donostian terrazen inguruko ordenantza berria onartu zuten. Ostalariak pozik daude, pozik egoteko motiboak dituzte, izan ere denbora gehiagoz izan ditzakete terrazak jarrita, baina zer diote bizilagunek, nola hartu dute ordenantza berri hau? Kalera atera gara, batzuen eta besten iritziak biltzera. Xabier, azkenik atzo onartu zen terrazen ordenantza berria, eta Aldezarreko bizilagunentzat hori onuragarria ala kaltegarria? Kaltegarria, batez ere aurreko egoerarekin okerrera jundalako. Gainera nik uste aitortu behar dudala elkartearen izenean, onartu den ordenantza berria oinarritua izan dela gezurretan, mespretxuetan eta arduragabekerian. Etorkizunari begira etapa bat bukatu da, galdutzat ematen dugu borroka bat etapa honetan, baina hosteleroek nik uste ekstra moduan eskaini beharko luketela auzoari, hau da, onartuz bere ardura, ez da, kaleko zarata ez da bakarrik gizasemen ardura, nik uste hosteleroen are bai. Ze ezberdintasun dago aurreko ordenantzarekin edo aurreko legediarekin terrazen inguruan? Orokorrean mantentzen dira aurreko irizpideak. Bai Aldezarraren kasuan mai altua jartzearen aukera edukiko degula, eta ordutegien aldetikan ere zeozer irabazten da, baina beste aurreko urteetako irizpide horietan mantentzen da, batik bat. Guretzako oso notizia ona da, zari guri bizi asko ematen digu, kalean zerbait ikutzea, barruan dago jendea teatzen da kanpoa zerbait hartzea, erretzea nahi dutenak ere kanpoa teatzen dira, eta nik uste Aldezarra guztiari bizia ematen diola. Nahi ondo iruditzen zait, total, bere negozioa da, eta xoxa batzuek gehiago lortzeko, bakoitza berea tiratzen dut, eta orduan ondo iruditzen zait. Zaila da deskantzatzea parte zarrean? Claro, buliakin ez da ondo deskantzatzen. Gutzako etapa berria, kontentu gabiltza. Ordutegi gehiago dakau, eta geroz eta ordutegi gehiaguki gutzako asko zobeto. Zatik, Donosti udaran eta baita ere egora diona da honian, terrazakin joko asko mateio, bai kanpotarrei, bai hemengo jendiei, kontentu oso. Badirudi azkenik udaberria iritsi zaigula, eta udaberriarekin batera eguraldi onak eta terrazetako egonaldi luzeak. Baina beti gertatzen den bezala, horrelako terraza bat bete-bete eginda dagoenean, denak gustora egotea oso zaila izaten da. Donostiatik, Nerea Alias, Euskal Herria zuzenean.